ikusmiran han eta hemen. Urolaldeko paraje paregabean kokatua dago. Aizarnako 507 metroko mendi tontor baten gainean, Zestoako udalerrian. Atalaia paregabea da. Santa Engrazia. Santa Engraziako bentatik, oinez, ordu laurdeneko bidea besterik ez dago. Elizaren itxura baino gehiago gotorleku baten itxura hartzen zaio. Leku estrategikoan eraikitako eraikina da. Erdi Aroan Nafarroatik kostaldera zihoan bide baten inguruan. Baseliza Euskal Herriko zaharrenetakoa da. Beste ermita ugariren antzera, Portugalen jaio eta 4. mendearen hasieran, Zaragozan hil zuten Santa Garazi martiriaren izena darama ermitak, Santa Engrazia. Erlojuak berak garbi adierazten duen moduan, Zumaiako jeregitarrek 1914an jarria da. Pentsatzekoa da, inguruko baserritarren eta apaizaren ekimenez kokatu zutela erlojua. Izan ere, Aizarnako elizako kanpai hotzik ez da entzuten Santa Engrazia baiaran. Dagoen tokian egonagatik, herritarren auzolanari esker, egoera onean dago ermita. Ezagutzen ez baduzu edota azkeneko bizitatik denbora asko pasatu bada, ez da momentu txarra, animatu.